Txatxama txalinatxu jaio san urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Txatxama txalinatxu jaio san urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Lehendabizi, paperaren kontrako izkinak elkartu eta ongi tolestu behar ditugu. Horretarako atzazkalak edo erregla bat erabili dezakezue, ondo markatzeko. Orain beste biak. Juntu jarri eta gauza bera egin, ondo tolestu eta markatu. Bigarrenez, artazi batekin, egin diren tolestureetatik moztuko dugu, baina ez gara iritsi behar erdiraino, tartetxo bat utzi. Hori, lau aldetatik, lau izkinetatik hasita. Herriatako fradia zarratu ziran, tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian. Ondoren hartuko dugu punta bat, bestea ez. Punta bat, urrengoa ez, urrengoa. Bat libre eta urrengoa hartuko dugu. Eta orain lotu behar dugu makiltzoari bani txintxeta baten bidez. Lehenengo zulatu papera eta behin zulatuta egonda makiltzoan jarriko dugu. Eta listo, badugu errotatxoa.